gene zure atzetik. Bimila eta hemezortzian abiarazi zuen Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Departamentuak musikariak ikastetxetan programa, honako abia puntu eta helburuekin. Hezkuntza Departamentuaren helburuaren artean dago euskaraz ikasten duten ikasleen hizkuntzarekiko identifikazioa sustatu eta era berean euskal kulturaren tradizioaren transmisioa eta ezagutza bultzatzea bere adierazpide guztien bidez. Hau dela eta, departamentuak badaki ze garrantzitsua den musika helburu horiei begira eta era berean ezagundu musikaren kontsumoak ze eragin daukan DBH-ko eta batxilergoko ikaslengan eta haien jarrera linguistikoetan. Horregatik oso tresna garrantzitsutzat jo du musika bera. Hezkuntza maila hauetan euskararen erabilera sustatu eta bultzatzeko. Musikari eta konpositoren eta ikasleen arteko interakzioa lantzea eta musika tradizioaren eta haren evoluzioaren identifikazioa aztertzea jarduera aitzindaria da, eta departamentuak uste du sustatu eta bultzatu behar duela. Eta horixe egin dugu bost ikasturteotan, gure saioetan eta horixe egiten jarraitu nahi dugu. Hezkuntza departamentuak musikariak ikastetxeetan abiarazi zuenean, orduko kurrikulumaren eskakizunen baitan kokatu zuen. Gaur egungo LOMLOEk are gehiago indartzen du musikariak ikastetxeetan bezalako programen beharra. Izan ere, lege horren arabera derrigorrezko bigarren hizkuntza eta batxilergoan sormena sustatu eta kultura transmititu behar dira. Guri dagokigunez, euskara eta euskarazko kultura. Sormena sustatzeko duen heinean, kompetentzia linguistikoetan eragina duen heinean, kantagintzaren transmisioa sustatzen duen heinean, ikasleen garapen integralean eta nortasunaren ahalduntzean eragiten duen heinean, musikariak ikastetxeetan ek kurrikulumaren eskakizunei erantzuten die. Horren adibide da, 2018-tik ona, hizkuntza komunitateak antolatutako hainbat jardunaldi pedagogikotan praktika on bezala aurkeztu dela programa hau eta ikastetxe askotako arduradunek goretzi dutela. Bi arrazoi nagusi hauengatik eta Nafarroako hezkuntza komunitateko eragile asko adierazi dutenerengatik, zera eskatzen diogu Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Departamentuari. Ez dezala bertan bera utzi musikariak ikastetxeetan programa. 2018-tik musikariak ikastetxeetan programan parte hartu izan dugun musikariok egiten dugu bat idatzi honekin. Nik mezua uste dute musikariek oso ondo adierazi dutela, hori baino gehiago esango nuke horrelako programek izugarrizko emaitza onak dituztela, eta uste dudala gehiago inbertituta ikasleek askoz onurak gehiago jasoko lituzketela. Beraiek aipatu dituzten, zerrendatu dituzten arrazoiengatik, baina uste dut sortzaileok ikasgeleetan gure esperientziak kontatzen eta partekatzen egotea izugarrizko tresna bat dela hezkuntzarako, ez? Ulertzen baldin badugu hezkuntza jendartea eraldatzeko tresna bat dela, eta gure kasuan hizkuntza gutxiagotu eta menostu bat izaki izugarrizko garrantzia dauka honek. Eta gomendatuko nioke Nafarroako gobernuari askoz gehiago inbertitzea horrelako programetan.